Etorkizunari buruz eratu dira, bai 24 orduak euskaraz herri irratian eta bai jaialdia. Euskal jaialdia noski. Eta etorkizunari buruz ditugun arazo larrietan bat, eta ez txikiena, euskal dugu. Dela irakaskintza, direla komunikabideak, dela beste 1000 lan sail, ez daude gauzak beren tokian, hori badakigu, bidez galdurik dabiltza. Euskal herriak benetazko bideak eskatzen ditu. Bakoitza bere bidetik galdua gara. Gaurko jaialdi honek izan duen harrerak, alegia, gu guztiok onutza bil ez du beste zer esanik eta ez du besterik adierazten. Ez dago zer esanik jaialdia Iturengo txuntxurroekin hasi dela. Beraien ekinaldia oraindik ere oihartzun gisa hortizear entzuten da. Kantarien gana pasatzeragoaz. Banaka joango batzaizkizue aurkezten. Hasiera emateko zuekin Xavier Lete. Zuen baimenarekin eta pixka bat gauzak bere tokira ekartzeko esan nahi nizueke niri kontatu didatenez eta hau dene izango dizuet, errespetatu dezazuen bakotxaren saioa esango dizuet, elkate zar integrista batek esan omentzuna garai batian. Nere kokotzaren azpiko bizarraren azpilan egon beharko du Oiartzungo erreiak. Gizon arruntaren koplak. Eta kopla hauek kantatu baino lehen merezi baitute lema bat daramakite eta honako hau da. Goizian porru salda, eguardian azak, aixeak aitxuko zaizkik epurdian galtzak. Nik gogoan gauza asko, baina batez ere begira, nire lehenengo diskoa, 76an atera nuen, Xeberriekin batera, eta disko barrenean, barruan agertzen da, han bertan egindako argazkia. Hau da, Xeberri eta biok bile ginen orduan, eta bertako argazkia dugu, hau da, 12-14 pertsona. Nik uste dut kantaldi, lehenengotariko kantaldi erraldoia zela ura, eta benetan une aipagarria, ez? Ilusioa zegoen batetik, esperantza handia, holako ekimene solidarioa eta bat ginen denok, eta hori bihotzean geratzen da eta hori menean geratzen da, ez? Eta orain zuekin bi kantari, behar bada aspaldi entzunez dituzutenak. Bidasoaz Arustik datoz, Peio eta Pantxoa. Gaur, hainbeste oinazeren artean, altxatzen ari den edifizio hortan, iparraldeak ere badu bere harria ekartzeko, eta ekinbide hori bete egin nahi du. Hori ez dezazuela zuek inoiz eta inola ahaztu. Batzu dira oso ondo bizi, patxara ederrean digitut ikusi. Emozio bat alkarrekin bizitzeko momentu batzuk, ez? Eta berbada noski alderdi artistikoak sufritzen zuen pixka bat alde hortatik, baina momentua gisa hortako zen, eta nik uste dut zorionez, horiek ere bizi izan ditugula, eta hortarako ere balio zuela, ez? Aurrera jarraituaz, orain zuekin Mikel Aboa.
Kanpoan da aika mutil jeikia di argia den miradi. Bueno, gauza asko guretzat izan zen oso jaialdi berezia, nigo atzen naiz, biok Marisol, nemazte eta biok ezin genuen geolo hartu ila, ez dakit goizeko bostetan osoietan, ez dakit nerbia, baina izan zen jaialdi berezi horrengatik ez. Bueno, izan ziren 24 ordu dena euskeraz irratian eta amaiera bezala egin zen kantaldi hori o jaialdi hori belodromoan ez. Eta alde batetik, nik uste hor Josean arte parte hartu da programa, baina oso derra izan zen bai hasiera eta bukaera. Hasieran txutxurroak, belodroman inguruna egon zian ez dakit, Ituren eta Zubietako joaleak bueltaka eta han ebidezian batetik bestea eta gero sartu ziren belodromoa marrun eta han izen kantal, bueno, jaialdia, ez? Eta amaitu zen gero mutildantzekin, etorri ziren batiz bat Arizkun eta Errazu eta Elizondo eta horko jendea eta amaitu zen nola kantaldia, ez? Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Dana izan zen noendik debegoen ikurriña eta momentu batean goatzen naiz nola mutil bat atea zen mantzuen ikurriña batekin buelta hor belodromoan eta herrirratiko zuzendaria zen Aita Lekuna eta zen izututa eta nola Mariano Ferrer lasaitzen zuen, esan zen lasai egon ez da zer gertatuko. Bueno, hala ere inguratuta kanpoan zeon polizia, kanpoan belodroma inguratatua zeon poliziengatik, ez? Eta dana izan zen oso emozionantea, jende, bueno, dana bete-betea jende asko kanpoa ez zuen euki zartzeko moduik, ez? Batzuak ez zen etorri ere horrengatik, baina nezat batzen naiz nola Michel Bedasagar gaztetxo bat zen eta elkarrekin ginen gelan eta zeon emozionatua inoiz ez zuen ikusi beste jende eta zeon urduri danok urduri ginen, baina beha gehiago oso gaztea zen eta askotan komentatu dugu hori, ez? Nik uste dut bai oso ondo antolatuta, zazpi provintziko jendea, edazena bezlaria, bat antzariek etorri ziren, eta ez dakite, dana izan oso beroa, emozionantea, pentsatu frankismo garait, orduan Franko urte bete lehenago hiltzala, eta zen lehenengo aldiz egiten zela olako gauza bat dana euskeraz, eta nik uste maila bat eukizula, gaina kantaldi bezala ere maila handi bat. En fin, detalle horiek batzen naiz, ez dakit gehiago izango ziren, baina. Kantari baten bizitzaren zehar, horotzapenak asko izaten dira,
eta era askotakoak, batzuk goxoak, beste batzuk esan goxoak, mingarriak ere bai, momentu komplikatu bat edo beste izan da gure bizitzan zea, ez da, denon bizitzan zea bezala. Baina, hango jaialdi hura netzak momentu goxo bat izan zen, eta gaina ekitaldi bat, okeres bali manago herri irratiako antolatua, eta nik beti izan diot irrati horri alako istima berezia. Hain zuzen ere, irrati hartan Loiolako estudiotan grabatu behin nuen, artean diskarik ez nuen eta 73an edola, zinta luze bat, nire disko baten zera bete beharra edo bete zuena garai baten. Orduan alde guztietatik izan zan niretzako lagunen artean egolako, lagunek antolatutako zabatean, eta euskerari dagokionean oso ekitaldi garrantzitsu batean parte hartzeko aukera eman zidalako. Garai hartan kantaldi baino zertxo gehiago baziren, futbol partiduak ziren bezala. Gaur egunean ez baitugu ikusten jokalariak ikurriñak eskutatik helduta teatzen dienikan. Garai hartan olako ziren gauzak eta kantaldiak egin batean ere bai, baina bestela oso nik uste dut niretzako beti izan da euskera gauza importante bat nire bizitzan zehar. Donostian bertan hasi nintzanik euskera ikasten, eta orduan euskerarekin zeharki lotutako gauza bat izan baizik eta oso eskuarki lotuta zegoen ekitaldia zen eskero, niretzako oso importantea zen, eta hori azpimarratuko nuke, beste alderdi guztia baino gehiago. Eta gero, beste kontu bat, eta jaialdi hartan, okeres baldin banago kantatu nuen, gero grabatzerik izan ez nuen kanta bat, hau da, Iraiak 27, izuzen ere, Bono Txikiotai eta besteak fusilatu zituzten egunean egindako abesti bat, eta gauzak horrela dira, nik ez dut horren kopiarik. Errekaldian lizarra, goiko mendian begarra, gaurko egunez iritzali dira, gure anaien bizia. Errekaldian lizarra, goiko mendian begarra, gaurko egunez iritzali dira, gure anaien bizia. Modu txarrean epaitua, rogarik gabe eraila, amorruz eta erne guztira lehertu bihontza. Euskal Herriak negar batean jaso notizia, gure zainetan odola sida irakin beharrean. Errekaldian lizarra, goiko mendian negarra, gaurko egunez iritzali dira, gure anaien bizia. Burruka ez da bukatu ondino, ez da bukatuko, Euskal Herria askatu artillo ez du esetxiko. Gure herrizarrak arnaz betean aurrera joko, egun batean iparizarrak guretzat argituko. Errekaldian lizarra, goiko mendian negarra, gaurko egunez iritzali dira, gure anaien bizia. Burruka ez da bukatu ondino, ez da
da bukatuko. Euskal Herria askatu artillo ez du esetxiko. Gure herrizarrak arnaz betean aurrera joko. Egun batean bi farizarrak guretzat argituko. Errekaldian lizarra, goiko mendian negarra, gaurko egunez itzali dira gure anaien bizia. Bide batzen, 1986an egin zenuten markizu berezi bat, 24 orduak... Euskeraz, bai. 24 orduak euskeraz, bueno, lehenengo hor idea hori gehien landu zuena Jose Ramon Beloki izan zen. Jose Ramon Beloki izan zen horren aita nagusia. Eta zen, alegia, euskera utzian emititu zitekeela demostratu nahia. Eta jakina, egun hartan egintzan programazioa euskera utzian ez dago egiterik urte osoan. Baina egin genuen egintzan alegin handi bat. Eta horren inguruan daude 1000 anedota. Esate bateko 24 ordu euskaraz egin zidan, 24 orduetatik erderaz egintzan bakarra. Diario Hablado de Radio Nacional, ordu bitartako, eta Diario Hablado de Radio Nacional 10 eta bi elkarrizketa, Julio Caro Barojak egindakoa eta Oteizak egindakoa. Horiek gaztelera dotorien egin ziren horiek. Gaineako dena euskeraz egin zen. Eta hori jaialdi eder batekin amaitu zen, jaialdia, pentsatu belodromoan, Anoetako belodromoan, kanpoan jende gehiago gelditu zen, barruan zegoen baino, asko zen. Eta kanpoko jendearen tartien beste zeuden grisak, sartzeko amorratzen, eta barrun, eta jaialdi hori grabazioa oso jaialdi eharra da, jendearen berotasunan antzematen da. Eta goatzen naiz, hor, ni emisoran gelditu nintzen, koordinatzen, eta bukaera, gaueko 12 bukaera nik eman nion saioari, beraz, ez nuen juteik izan zehara, belodromoa, baina grabazio dauka, eta grabazioarekin nahiko eta geho entzuten, oso entzun nuen. Eta han entzun nuen baino hobeto daukat, grabazioan, oso zeharra da. Jendean berotasuna eta dan, anedota asko daude, esate bateko nola momentu batian Joan Lekuona urrutea zegoen izututa. Jakina, irratiak itxiko zituztela desapilu inda zegoen da. Eta zegoen Benito Lertxundiren txanda etorri zanen, nola Benito Lertxundiri eskatu zion lasaitzeko pixka jaialdia. Eta horregatik kantatu zituen Maria Solt eta Castero eta hola kantu lasaiek horregatik grabatu zituen. Baina esate bateako Gorka Kenner baten saioa, edo Xavier Dalurdesen saioa, edo Mikel Laboarena, jendie gehiago kantatzen zuen beha baino. Jendie eta piztuta, postfolua piztuta jendia, izan zen ikaragarri izan zen egun.